eta kamararen beste aldean hortzen daukagu Leire Aleman, Mainsonabe hotelean eta baita ere jatetxean hortzen jardun eta lanean ari dena. Egunon, Leire? Egunon, zer moduz? Zer moduz hori galdetu behar nizun, zer moduz konfinamentua? Bueno, oraingo zondo, orain dela ja 2 aste nabaritu genuela hori jatetxean eta batez ere hotelean, ez? Nola erreserbak kentzen zituzten eta askoz ere lan gutxiago genuela, eta orain ja behin itxita ja beste modu batez ikusten duzu dena, ez? Oso aste larriak izan dira. Beraz, zer iragartzen duzue? Luzerako joango dela, pentsatzen dut, noizko duzue itxaropena berriz martxan hasiko dela batez ere hotelean diot? Bueno, gu ere guztiok bezala, zuek ere etxeetan ikusten duzuen bezala, ez dakigu noiz irekiko dugun. Oraingoz itxita gaude apirilaren 20 arte, baino dirudi hau luzeago izango dela eta orduan ez dakit maiatza, ekaina ez dakigu eta orduan horretan ari gara lanean, udako batez ere udako erreserbak mantentzen eta hortan pentsatzen noiz irekiko digun eta hori ez dakigu, baina orain lehenengo gauza da osasuna eta guztiok ondo egotea eta uste dut gure erantzukizuna dela horrela itxoitea eta ia noiz pasatzen den hau. Baita ere udako erreserbak bertan bera erori dira, toki batzuetan, batez ere landetxetan entzun dugu hori, hor ere gertatzen da hori? Bai, gu ere berdin gaude, udan ez dakigu zer gertatuko den eta oraingoz baditugu erreserbak, baditugu eta jendea itxoiten du ere erreserbak kantzelatzeko, baina oraingoz asko jaitsi dira, alez ere baditugu oraindik. Eta ikusiko dugu. Honek iruditzen zaitzu, suposatuko duela, ez dakit, mentalidade aldaketa bat, gutxiago bidaiatuko da kanpora, herrialdean bertan gehiago egingo da, induzu hausnarketaren bat, honen inguruan, edo zer aurrikusten duzue? Ni pensatzen dut herrialdean geratuko garela gehiago, eta ez garela hainbeste aterako, baino eta ere uste dut kostatuko zaigula ere berriro normaltasuna berreskuratzea, ez da? Kostatuko dela denbora eta enpresak ere pentsatuko dute ia gehiago lan egiten duten etxetik eta hori gure sektorean nabarituko dugu. Ez dakit noiz berreskuratuko dugun normaltasuna eta berreskuratuko dugun lehen geunden moduan bezala, ez? Orduan horretan ez dakit. Nik uste aldaketak egongo direla bai. Mainsonabe klasiko bat da, normalki ze jende mota klase izaten zenituzten bezero bezala? Baditugu alde batetik lanera etortzen diren bezeroak, hemengo enpresak ekartzen dute jende asko, eta orduan hori ere enpresak orain gelditu dira, eta horiek ere ez dakit nola bueltatuko diren lanera. Eta badago ere turismoa noski, badago mundu guztiko jendea, ez da, europearrak pila bat, etortzen dira inglesak, baita ere frantsesak, baita ere alemaniarrak, eta hemengoak ere, herrialdekoak baita ere baditugu asko. San Ferminak hor erabat kolokan daude, ez da? Bai, horretan ere hortan gaude, espero ez dakigu zer gertatuko den, kenduko dituzten edo atzeratuko dituzten ez dakit, abuztuan irailean ez dakigu horre entzun genion alkateari eta orduan guztiok bezala itxoiten eta jakin gabe, espero dut San Ferminak izango direla, baina noiz, ez dakit. Eragin ekonomikoa, handia, suposatuko du honek? Bai, oso handia izango da bai guretzat eta bai enpresa askorentzat, ez? Gure hilabete honak dira martxotik aurretik, zeren jatetxean bai, baina urtarrila eta otsaila dira oso mez lan gutxirekin, ez da? Eta martxotik aurrera hasten gara lanean, hasten da temporada, ez? Eta itxi dugu justo hasten denean lana eta batez ere hilabete honetan.
Orduan, nabarituko dugu asko. Baina, bueno, nik espero dut, hau gaindituko dugula ziur nago. Eta, bueno, gaude momentu on batean, turismoa lan asko izan dugu aurrek urteetan, eta ziur nago gaindituko dugula, bai jatetxean eta bai hotelean. Kostatuko zaigu, baina ni itxaropen hori daukat bai. Eta bezaletik jatetxea aipatu duzu, jatetxean noski erabat itxita, hor bezeroak gehiago bertako hurbilakoak izaten dituzue, edo baita ere hotelari lotutakoak izaten dira? Bai, jatetxeko bezeroak batez ere Iruñakoak direla. Badago ere hoteleko jendea geratzen dena bazkaltzera, eta bestalde jatetxeak ere ematen dizkigu bazkariak eta afariak eta gosariak hoteleko jendeari. Orduan, alde horretatik bai nabarituko du hotelaren bezeroak ez daudela. Eta bestalde, Iruñeko jendea ere, nik uste dut errazago izango dela bueltatzea jatetxearentzako. Zeren beraiek, hemengo jendea berehala uste dut, aterako garela auzoko jatetxetara eta dendetara, eta hori uste dut azkarrago izango dela. Bueno, eta bestaldetik auzoan nola ikusten duzu bizi dutela auzokideek konfinamentu hau? Bueno, jendea uste dut ulertu dugula gure erantzukizuna dela etxean egotea, eta azkenik ere ulertu dugu hori dela garrantzitsuena, eta niretzako hori da bidali behar dugun mezua, ez? Etxean egon eta orain batez ere virus hau gainditu, eta hori da egin behar dugun. Orduan jendea uste dut ulertu duela eta horretan gaude. Arlo personalean erresa da lan egitea eta baita ere etxean konfinatuta egotea? Bueno, ni batez ere oso larrituta egon naiz bi aste hauetan, ixtea erabaki dugun arte, ia zer gertatzen den nola egiten dugun langileekin, eta batez ere larritasun hori egon da, eta oso zaila izan da. Eta orduan beraz, behin itxi dugunean eta behin dena pixkat pentsatuta eta erabakia dugunean, etxean egotea umeekin nago eta ondo nago, orduan hori da, niretzako ez da zaila izan ez. Ederki, Leire, mil esker gurekin izateagatik, konpartitzeagatik pixko bat Maintxonabe hotelean eta baita ere jatetxean hor daukazuen kontua nola dagoen. Mila esker eta hori, lehenbailen gainditzen dugun guztia. Bale, mila esker zuei bai.